ondartzetan zaintza da seguraski ezagunena, baina hori baino askoz ere aratago dijoan elkardan bat. Eh? Berroi zaintzaile ondartzetan, baino baita ere ba, ezin duei dauntzeko zerbitzuak e, ume txikiak altzen badin badira ere ba, pulsera bitartez e, bilatzeko zerbitzuak, baino baita ere beste gauza bat eta azpimarratu nahiko nukeena, Irian zehar, ba baita ere gurutze gorriko boluntarioak noda ibiliko diran edo dabiltzan ba batez ere gune eh jendetxuenetan eman daitezken egoerak eh, laguntzeko El Ayuntamiento de la Cruz Roja este año queremos hacer eh tenemos otro un objetivo distinto es ofrecer un servicio eh de proximidad y de asistencia a los ciudadanos a las ciudadanas en eventos y zonas de afluencia de personas pero nos veréis eh, en la calle eh Dos parejas, una pareja, viene eh, en bici o viene andando. Eh, ¿Cuál es nuestra misión? Eh, primero, socorrer al ciudadano, hacerle humanizar un poquito la ciudad y hacerle al ciudadano, eh, no sé, ayudarle en todo lo que necesite. Que va a ser una, eh, una, una experiencia piloto a nivel estatal, no va a hacer, Curroja este servicio no lo está haciendo en ningún sitio, solamente va a hacerlo en San Sebastián y a partir de lo que resulte aquí podremos trasladarlo a otras ciudades.